Lagunak. Horrengo guntan beste reto bat egin gatoz. Horrengo guntan Urola bira. Hau da, 140 kilometro Urola ibaiari buelta emanez. Berez, berau ibilbidea da, Zumaian Urola ibaian alde batetik atea, eta Aizgorriko magalea Urola sortzen den lekuraino jo eta errekaren beste magaletikan jetxi. Baina, guk hau pixka bat askoitiratzeko eta luzatzeko, Balda plazatik atea, Otarrera jo, eta Urola ibaiari buelta oso eman eta gero, Otarretik berriz Balda plazara jetxiko geha. Hau izangoa, reto personal batetik aparte, Maria Urdinari gure elkartasuna edo laguntza hori eskaintzeko baita ere. Maria Urdinara azkenean Urola baiaran inklusioaren alde egunero lanean ari den guraso edo lagun edo adiskideen talde bat. Eta honekin ere eguna da, berau indartu edo ezagutzera pixkak gehiago eman. Eta gure aldarrikapen horrek inklusioa denona eta denontzako izen dadin lagundu bezan. Hau izangoa, ostegunean, martxoak 10, arratsaldeko 7etan, Balda plazan ateako gara, eta 24 ordu izango jau, 140 kilometro horiek egiteko. Ea denon artean, eta Maria Urdinaren indar horrekin, lortzeko moduak gehan. Nahi duenak badaki, hori biliko 24 orduetan, eta zatiren bat egitea nahi badu edo gurekin korreka pixkat Maria Urdinari beste laguntza bat emanez, denok konbidatuta zarete. Eta beti izaten dugu moduan, hau pasuek eta deno bada urdin.